Eta berdintasun politikak bultzatzeko bide horretan, eudelek eta emakundek bide lagun izan nahi dugu. Berdin sarea udal sarearen bitartez eta udalerri txikiek, hau da 7.000 biztanle baino gutxiagoko udal txikiek, dituzten behar izan bereziei erantzuna emango dieten tresnen bidez. Udalerri bat bera ere atzean ez geratzea bilatzen dugu, eta asmoa da pertsona guztiek bizi diren lekuan bizi direla aukera izatea, ekitatea, erantzunkidetasuna eta indarkeria matxista desagerraraztea sustatzen duten tokiko politikez onuratzea. Eta bukatzeko, udalerri txikien funtsezko eginkizuna aldarrikatu nahi dut. Udalerri txikiak abangoardia izan gaitezke, izan ere eskala txikian hurbil gaude, elkarri aditzen diogu eta sormena daukagu. Eskala txikiak aukera ematen digu berrikuntza guneak eta laborategiak izateko, hau da, berdintasun politiketarako formula eta praktika berritzaileak esperimentatzeko guneak izateko. Ekimen hau apustu bat da, eskala txikieneko udalerriak indartzeko, herritarrak ahalduntzeko eta sarea eraikitzeko. Egia baita, berdintasuna lortzeko eta indarkeria matxista desagerrarazteko ezinbestekoa dela udal bakoitza bere aniztasunetik, konpromiso sare horren parte aktibo izatea.